0 bat Euskal Herriak eta euskal langileok teknologian eta digitalizazioan ere burujabetza behar dugu. Gure eguneroko bizitzan eta lanean eragiten du. Administrazioan, irakaskuntzan, industrian, zerbitzu orotan presente baitugu. Teknologia ez da neutroa. Eta software libreak herri bezala aske jarduteko eta menpeko ez izateko aukera ematen digu. Teknologia libreak pertsonen beharretara egokitzen saiatzen gara gure eguneroko lanean. Elkarteko kideontzat, software librea tresna bat baino gehiago bizitzeko modua da. Elkarrekin garatu. Euskeraz garatu. Elkarren garatu. Herritar askez osatutako herria nahi dugulako. Burujabetza digitalaren bidean gu software librearen alde. Urriaren 15ean elkartuko gara, gorde datak.